Gotzon, prest, bigarrengo platerekin azteko? Bai, jazta. Hori da. Amilaz gaudanak, prepauta. Arraina, ez da? Bai, zapua. Itxasapua, eta gero baitare itxaski pixkat, txangurrua. Bai. Hori da. Osagaiak esango dizkizuet. Txangurrua, txirlak, tomatea, tipulina, maionesa, urdai iberikoa eta itxasapoa. Osagaiak esan ditut eta prest azingo azteko. geha ordu. Hori da, bai. Bueno, aurra nengo juna da, zebat atea, lomu atea. Hori da. Kasu honetan ikusten dizue, ekarri du zapua azalda guzti. Burua azala eta kompleto ezaten da bezala. Hori da. Hori da. Vale. Zerbaitekin launtzia nahi zanezko? Ba, igual, txangurruekin nahi bali maezu hasi. Zein berdeu papurtu? Bai, atako txu aragixak eta atako txu. Egosita karrizu, ezta? Egozita, bai. Hori da. Hori egozte deu, ba, gutxi gura bera. Ba, kiloko txangurru balima da, ba, ez dakit. Mabi ba minutu, Hori da. Hola, xen. Listo. Ami guztiak atea. Ondo papurtu, ez da? bai. Hori da. Honeire, azalak eta kendu ondo. Bai. Eta jazta, solomo bat hartuta, nahi puedeko. Zakarrontzirako. Bai. Ondo papurtu. Hola, zerrazillo bat egingo duzu bildu. Bai, razio bat ingoetena da bildu, kanpotikan gelduko zako. Hau, iberiko... Urdai iberikoarekin. Urdai iberiko hau gelduko Bai. zako, eta orduan ba, oso politxak gelitza, eta kontrastiare oso nahi asko guzti. Hori da. Arraina bakarrik izan gabe, ba. Eta gero lagunduko diozu txangurro pixketekin, Txangurro pixkat. txirlak eta... Hori da, eta maunesa belar batzukin indiko deu, maunesa bat, ba, txiste pixkat ematiarren maunesa normal bat izan gabe. Hori da. Garki da. Pixkat dago jo. Eta zer egingo dugu plantxan? Bai, plantxan ningo dugu. Markauko deu, kolore polipolitxak liguzako. Hori da, garki da. Eta listo. Orduan gaurko honetan terrazara jongo beha. Giro Terraza jongo aproposa. Girua itxe huertako, Hori da, primerakua. bai. Hori da, Listo. listo. Ba, orduan hau pixkat honela. Nik usten dut honela momentuz. Hemen eta gero buruan dakanakin. Honetako lainan listo, ezta? Nola, barkau? Osa, hemen pixkat papurtu dut, eta Bai. hemen dagonakin ere. Bai, ez hori ez. Ah, honela ez? Ez, aragi pixka gehiago botako jo. Pixka gehiago botako jo? Baina, bueno, hau markatzea jongo gaurren. Bai, pixkate, eskua garbituko ditut, hau Vale. pixka gehiago esan duzu. Listo. Txene? Eskua garbitu. Vale, guazen ba. Horrela. Listo kanpoa. Hori, hemendikan pasa. Vale. Hori da. Bueno, bota igua... Berua dakau, Berua da, bai, berdu. Berdu, ez, gutxi Ah, listo, geniko. gutxi Jo, behar eire ertetze jo, eta pixka Bai. plantxa ezatzkerren da. Hori da. Hor txemeian azpilan jarri. Hori da, beste era bat orduan, bildu duzu urdai iberikoarekin, Bai. eta emango dio zapore desberdin bat, ezta? Hori da, bera, diferentzia. Arraina bakarrikan izan gabe, ba, bueno, gusto berezi bat ematen. Gusto berezi bat, bai. Eta ukartan eukitzen duzu, itxasoa pentsatzen dut eukiko zuela beti, ezta? Bai. Parrillan ere bai. Parrillan ere bai, hori da. Modu eskotan, txeskua joku esko mateu. Joko asko maten du. Bai, hori da da. asko gustatzea gainea, eta Garki da. modu eskotan jartzea. Batzutan gertatzen hau, bueno, pixkat bariatziaren da. Hori da, hori da. Bai, eta gero ezan baita ere, aurreko
leheno kontatu dugu, eskontzak ematen dituzuela, baina baita ere eguneko menua, kartare bai. Bai. Eta gero bereziena, gehiena gustatzen zatena, zuen kokapenagatik askotan, hor industrialdean da horrela jendia presaka ibiltzen dela atzea eta aurrea, eta baduela askar jateko modu bat, ezta? Bai. Bueno, tabernan egite dugu plater bat, menua jangabe, jende batek eskatze zion, menua jaten, hain berdu eseri, aurrena, bigarna, postdieta, gehitxo bezala, denbora gehitxo bezala, ezta? Ba, igual, taberna jateu, plater bat jateu. Bai. Plater bat jaten du, baina askotan zateu plater hori dala, berezia, dana batean dihoa, baina igual, barazkiak, aragila o arraia. Pizka da plato kombino bat bezala da, pizka zea hori daka. Ez da plato kombino betikua, baina, bari da bastantekin jatzen. Hori da, babira, beste aukera bat. Bai. Eta askotan zaten hori, bizi jala, eskarra, jolania jarraitzeko. Eta pizka gutxi ere bai, eta da. Hori da, bai. Eta beste aukera bat. Itxura hona, ez da? Nik uste hau ja prepauzakula, Hemen da azken finean, bueltan koloria eman, eta gero bukatu labian berez, Labian bai. Bestela hori ingo zakun, errengo zitzakun hemen jarrekoa genuke, arraina barrua egin baino lehenko, errengo ditzake. Lodi hartu zeta, razillo harba. Segi. Guazen ba. Hemetxe. Zuzenian don bezala labea. Labea. Arki. Hau martxan, bitarte hortan. Oain ingo deu, txangurrua preparauko deu. Tipulin pixkat, tomate pixkat, eta salte hau txiki batekin nahiko izango deu. Bueno, hau nola askar ingo deu, igual aurrena ingo deuna da, mahonesa ingo deu, belar batzuk hartuko itxeu. Bai. Belar freskoak hartuko itxeu. Belarrak zuek jarrina badezue, eta bertan egiten dituzue, landatzen dituzue. Bai, egitze itxeu jardinean non txoko bat dauka hau. Bai. Zatze deuna. Zuen txokua, hori da. Gure txoko bat ibiltze deitunak. Bai, belar aromatikoak. Belar aromatikoak eta horoko gauzak egitze itxeu. Bueno, erosire itxeu, danak ez da itxeu egitzen batzutan, erosin berrezak ere. Bai. Horrek. Dotore, garri zu bezala danak, ondo jarritan. Hau, txikingo deu. Bai. Hau, azkenien da maonesa bat, belar freskuekin. Hori, eta maionesa batik antzezango deu. Jatorriz berez, ezaten dute, datorrela... Menorkatikan, hori da, Menorka, maon, hori diburua. Hortikan omen dator. Bai, ala zateue. Ba, inventu handuxa da, porque... Joko asko ematen du lako, ez da? Joko asko emateu eta bertzema lekutan ibiltzen, eta zema plateretako ibiltzen. Hori da. Eta gu gaur, nahiz da handik izan jatorria, gu gure ikutu emango dio, hemengo belarrekin. Baita, claro. Mungu eta itziarko. Berdina da, baina, ez da berdina. Baratzatik anegarretakoa. Txiste txiki bat da. Bai, balaka. Txistia, natesan, ez da maonesa berdina, gautza joko diferentzak mateko. Hau harki, kutxoia batekin ingo den naztu, ez da? Bai, hori da. Bale, nik naztuko izut eta zuk jarri tipula martxan. Konforme. Baieta. Tipulina. Tomatea zuritzia nahi? Ez, zeuko dira. Pizka nola gutxi batekin egin. Nekin egin. Oli pixka botako diot. Ez dugu esan labian sartu dugun arraizatiak zenba demora, baina hori 5-6 minutu hola, gutxi gura bera. Hola kalkulatzen. Baina, beti vigila hon bierda, beti vigila hon bierda, ez du bale. Zatia denpora bat eta gero ez, haura vigila hon pixka bat hori ikutu bat eman, barrutik anon dituko. Hori da. Hau ja jarri godeu titula.
Hola, xen. Obseriko dugu. Eta gero, tomate pixka baita ere. Tomate pixka bat, eta gero txangurrua, ezta? Hori da. Eta bestikan. Listo, txipulina. Listo, hau ja tomati botako dugu. Bai. Zene, olio pixka gehiago botatzia? Ondo? Ez lasko bihar, Bai, bota tanto bat. Tanta bat, Vale. Listo, vale. Hori da. Zako da, utza denbora lago dugu. Eta ja. Bai, bile batin, eta gero, txangurua. Listo, bota ja. Eta txangurua ja nola inda dauan. Bai. Hau ja da pixka buelta bat eman, da berotzia, eta listo. Dantana. Dantana? Bai. Bale, ba. Mamitu dut, baina gero baitare errepasatu dut. Kendu izkot, zera, ezur txikiak. Bai, hori gero hauan bestela. Hori da, zeitoan abaritzen da. Hau ja, listo. Itzaldu. Itzaldi emendikan, hori da. Vale, hau ja, listo. Hau, listo. Eta labia begiratuko dut. A ber nola dauan. Zer itxura hartze diozu? Nik itxura nola barruko zukua pixka soltatu duen, itxuraz bitu. Nik uste ondo, ez? Ba, Denbora hortxe nun beti irandala. betxuliko, Hortxe nun betxuel pixka eixo berko. Beste pixkat? Hor barruan, mendikan Vale. beste 2 minutu lagingo gentsu. Iba. Ontzi txiki hau? Bai, guain hanboek ingoitxuna da almejak ireki. Erki. Olixo tanto batekin. Tanto batekin. Otako jau. Zabaldu eta listo, ez da? Zabaldu eta listo. Tapa jarriko jau izteko. Remo. Bero-beruan, Bai, pixka hortzen ondo da. Hortzen arki. Eta guain ja bere vaporiekin da zeukoa ingoa, eta listo. Zabalduko dira eta Zeikon listo. zabaldukoa, eta Arki ba. nik uste ja zapu inda ungoala baita ere. Bai, ez da? Nik uste bat. Itxuraz bine ben, hori da. Vale, Arki ba. bueno. Hau ja igual txalingo dugu. Eta zuzenean, aurkeztuko dugun platerera, ez da? Bai, Bale, hementxe. ja platera jarriko dugu, utxara batekin jarriko dugu hau. Azpian, jarriko duzu? Bai, txangurro pixka jarriko dugu. Jarriko dugu hau. Osorik, ez da? Zatitu gabe, baixen. Zatitu gabe. Zatitu gabe. Maonesa. Eta nola nola kombina, ze okurrentzi ez? Urdai iberikoarekin kombinatzia. Bueno, ba, a ber, azkenien jatekuekin, ba, Jokatu pixka iten bat. jolastu inbertzea. Hori da. Pixka jolastu inbertzea, porque azkenien gauza bat forma batien jaten nik ez dut izango parrilako gaizki dagoen nik. Ez, beste- Nire asko gustatzen zaten, Bai. adibidez. Baina, ez pixka da, ba, diferente jatiarren Bai. eta joko pixkate gutxiarren, Bai. ez da. Eta gero bezeroak onartu dute, eta guztu. Hori da, eta gero izan behar du, ona izan behar du, dudik gabe. Hau, listo, Listo. Listo. Hau jarri pixko hemen. Aha. Dotoria, Irekitzea. Eta listo. Vale. Hemen jo, hori tanto agixo eta gehiago. Murriztu egin behar duzu? Ez, geixin bada, bio platerian, ba, brillo pixkat ematiarren. Ja bere urakin da gauzakin, Bere zukuarekin, bere zukuekin da, ba, dana bat egiteko, ez da? Hori. Osagai guztiak. hori, Edarki ba. adanak ja, ba, aprobetxatzen. Hola. Bau izango da gaurko bigarrengo platera. Berala nator, azken ukituak izan da. Zapoari azala kendu eta zati eder bat atera. Txangurrua mamitu. Zapo zatia urdaiarekin bildu, plantxan gorritu eta labean bukatu. Maoneza belar aromatikoekin nahaztu. Tipulina eta tomatea txikitu, sueztitu eta txangurro mamia gehitu. Txirlak oliotan zabaldu. Osagai guztiak platereratu eta aurkeztu. Prest daztatzeko. Bueno, mitxika. Zatitxu bat hartuko dut. Dezietzen hau,
daztatzeko urdaiaren zea kombinaketarekin, bai? Indarra ematen dio urdaiak, Handuxa, bai. klaro baiet. Hori da, bai. Eta orain txirla, txangurro pixketekin honela. Dana ona hori. Hori esan barman, eta orain, maunezan. Dano goxu hemen. Bai. Freskoa, bai. Eta urdaiekin oso ikutu berezia. Listo ba. Eta orain, txakolina ikusita, hau daztatzeko, konbidatuko du Maribi. Kaixo, Maribi! Kaixo! Zemuz jardun geha, mentxen ez da? Oso ondo, ez da? Oso ondo jarduntzeten. Hori da. Bauan, eman zuk azken ikutua. Eta zerrekin emango duzu? Txakolinarekin. Txakolinarekin, hori da. Etxeko editeu, osaba eta izeko guain arte, guain jarrelegu hartu du lenguzinak, itziarrek eta handitzek. Bai. Eta txakolina, talaiberri, hau zautzan, antxen... Hori da. Gain-gainean dagoen... Hori da. Upategia, hori da. Bai. Bueno, gauzatxo bat nahi nuke komentau, ez dakizuek gertatzea zuen, jendiek nahi izaten du lateatzia zagardua bezala. Ez dakit nundikan da folkloria eta... Piskat, altura piskat, ez da? Bai, nahi izaten du. Grasi Gehixegi piskatekin. zagardua bezala. Baina ez da bihar, 10 zentimetro nahikoa dia justo dakan karboniko ateatzeko. Besteik ez, zagardoak bihar du, porque amak oxigenua jan iteio, eta bihar du, aldanik eta oxigeno gehixen hartzia, gutxita xarri horretik izatea. Eta honek 10 zentimetroekin nahikoa. Ba, entzun duzue, gu beti ikasten, nola hartu berdan txakolina, ez da? Hala ba, topa. Jarra, freskoa. Hala da. Hemendikan agurtu, talai beharri, upaketenikoa, familia. Familia guztixai, itziar eta onditz, oza, Bixente eta izeko gema, eta familia guztitxea, klaro. Segitzeko olako egin. Hori da. Hori da, eta momentu baten hau izan dela talai berri, beraiek duten berezia baitare jakue, egiten duten laminura baitare, orduko esaten dana, eta baitare txantxa, ospina. Kompleto, serio kompleto, ez da? Hori. Gaurkoatik bagoaz, bihar kontu gehiago, asko kontu gehiago, bihar arte.